Bale, ba, bueno, mi esker guztiei etortzagatik gaur. Eta, bueno, mi esker ere, ba, lantalde osoari, Iametzako lantalde osoari, ba, augustia, pues, elkarlanean egita lortu dugulako beste urte batez. Bueno, nik ingo duten gauza karra da, jardunaldi hauen marku orokorra jarri, gaia hitz egiterako orduan, bueno, kontuan euki barreko dugu hausnartu ditugun hainbat gako, besterik ez aintzat hartzeko. German Hesseren, bueno, zita bat izango zen, eta gogoeta honekin hasi nahiko nuke, hitzek ez dituztela pentsamenduak oso ondo azaltzen, edo, bueno, besterik gabe, hitz bat esaterako orduan gauza asko esaten ari gara eta gauza asko izkutatu ere, eta hitzak berak karga handia auki ezakeren arren, eta komunikatzeko tresna den arren, gaizki ulertzeko tresnare izan daiteke, ezta? Ikuspegi politiko batetik, igual Esperanza Agirre ekarri nahi genuke, duela ez asko plantatu zulako Espainia izan martzula abizenik gabeko demokrazia bat, mendebaldeko gainontzeko demokrazia guztiak bezala, ez? Eta, bueno, demokrazia hitza bera, guztiok ibiltzen dugun hitza, zaiteke idealizatuena daukaguna, ba, Greziako demokrazia, ez? Baina oso zaila da, garai hartan, esatea, hiritar, zenbatzen diren hiritar libreak eta zenbat esklaguak, ez? 300.000 biztanle omen zituen Atenasek, eta hortik 40.000 inguru ziren gizonezkoak, alegia, eskubideak zituzten hiritarrak. 260.000 inguru, izango ziren esklaboak, kanpotarrak, emakumeak edo adingabeak. Alegia, 113ak soilik zeukala eskubidea, ez? Bueno, Greziaren gainean gogoeta egin dezakegun arren, gaur ez da helburua. Esan nuen gauza bakarra da, hitzek garrantzia daukatela, eta iruditzen zait, gobernu irekietaz hitz egiten dagunean, irekia hitza, gardentasuna hitza, eta bezalako kontzeptuekin nastu egiten garela askotan. Eta, bueno, modu pixka eta arbitrarioan erabiltzen direla, baina bereziki modu absolutuan erabiltzen direla, era bakarra balego bezala parte hartzea ulertzeko, era bakarra balego bezala gardentasuna ulertzeko, ez? Eta hor barruan matizik egongo ez balitz bezala, ez? Orduan, gobernu ireki batez hitz egiterako orduan, gardentasuna parte hartzea eta lankidetzaren atzean ze praktika erreal dauden da benetan ikusi behar deguna, ez? Bueno, uste ez direla irakurriko zitak ez, baina bueno, jarraituko dugu, pixkat gobernu irekia sortu zen software askearen mugimenduaren filosofia eta bueno, demokraziarekin lotura egiten zuen doktrina bezala. Eta gobernu irekiak zerbitzu publikoen sorreran eta hoien hobekuntza, gardentasuna eta kontu ematean sendotzean herritarren parte hartzea izango lituzke helburutzat, ez? Kontzeptua 70. hamarkadan sortu zen Ingalaterran. Eta bueno, hamarkada hauetan zehar garapen auki duen arren, bereziki 2009an Barack Obamaren gobernuak Open Government memoranduma atera zuenean, bueno, ba, zabaldu zen bereziki mendebaldeko herrialdetara. Baina baita ere, garai horretan ere 2011ko plazen mugimenduak, eta gurean maiatzaren 15aren mugimendua gehitu behar zaio, aldarrikapen horiek egiten zitulako hain zuzen, ez? Urte luzetan zehar horren itxiak izandako erakundeak irakitzaren beharraz, ez? Eta baita ere, lotuta dago ziurrenik ustelkeria, murrizketa garaian ustelkeria kasuen biderkatzearekin edo bueno, deskubritzearekin kako txartean. Gobernu irekia, alare, ez da, informazio eta komunikazio teknologia eta web 2.0aren laguntzarekin administrazioa hobetzea, asko kolako zerbait ulertu dezakegun arren, ez? Gobernuan irekia gehiago lotua dago berrikuntzaren kontzeptuari. Eraginkortasuna, efikazia eta kalitatean hobekuntza nabarmenak supazetzen dituzte prozesu berrien, produktuen, zerbitzuen eta metodoen sorrera eta implementazioan oinarrituko litzateke. Hemen aipatu dituan zita batzuk, eta ez dut uste hortik irakurtzen direnik, bueno, bakarrik komentatzeagatik, ba, igual, Antoni Gutierrezek, ba, no, teknologiaz hitz egin beharrean, teknologia sozial eta erlazionalaz hitz egiten du, eta garrantzia horri emateaz. Done Tapscottek hitz egiten du ez, aldez, erakundak ireki beharko direla, aldez aurretik zelosamente gordetak zituzten informazioak zabaltzeko, eta bereziki sarean lan egiteko ohitura hartzeko.
Eta Calderón eta Lorenzo hitz egiten dute herritarrak entzuteaz, ez? Beraiekin komunikatzea erakorduan nola esan baino nola entzun. Misteri gabe igual erreferentzia batzuk aurrera begira gaia sakondu nahi duenarentzat. Oinarrizko kontzeptuak izango ziren hiru zutabe nagusi, ez? Lankidetza, gardentasuna eta parte hartzea. Gardentasunari dagokionez, gobernu gardenak herritarren aurrean administrazioaren kontu ematea bermatu beharko luke, egiten ari denaren eta bere planen informazioa ematearekin batera. Edozein administrazio publikok modu simple eta argian informazio publiko horretarako sarbidea bermatu beharko luke, modu honetan herritarre gobernuaren jardun guztiaren kontrol bat egin dezaten. Lankidetzari dagokionez, gobernu kolaboratibo batek herritarra eta bestelako eragileak administrazioaren lanean implikatu eta konprometitu beharko lituzke. Elkarlanak herritarrekin zein enpresa elkarte eta bestelako eragileekin kooperazioa suposatzen du alde batetik, baina baita administrazioaren barruan ere funtzionario eta bestelako administrazioen arteko harremana ere. Amaitzeko, gobernu parte hartzaileek alde batetik herritarrek politika publikoen sorrerak aktibokik parte hartzeko eskubideari bide ematen dio, eta bestetik administrazioa herritarren ezagutza eta esperientzia elikatzera gonbidatzen ditu. Beraz, herritarrek gai publikoetan duten inplikazio eta protagonismo handitzeko jardunak sustatzen ditu. Nabarmenak dira gobernu irekiaren onurak, baina batzuk aipatzagatik datu publikoen irekieraekin eta herritarrek hoietan duten irisgarritasuna bermatuz, gardentasun maila hobetzea lortzen da. Herritarrak gizartearen instituzio publikoen zein hauen kudaketan egoeraren inguruko iritzia sortu dezakete. Ustelkeria saihesten da. Gobernuaren erabakietan parte hartze publikoa sustatzen da. Herritar eta erakunde sozialei beren eskubideak egikaritzea errazten die. Edo gobernuaren prozesuan konfiantza gora egiten du. Besteak beste. Iradukieten bezala, baina nire ustez oso garrantzitsua da azpimarratzea, guztiok dakigun zerbait, baina batzutan goratu garen administrazioaren edo politikaren informazioa Twitter, Facebook eta bestelako sare sozialen bidez eskaintzea ez dela gobernu irekia egitea. Bai. Kasu horretan egiteko moduari dagokio, baina aldatzen den gauza bakarra ordura arte komunikazioan erabilitako tresnaren berritasuna da, baina ez besterik. Gizartea azkar digitalizatzen ari da, baina gobernu ireki bat ez da tresna berriak erabiltzeari dagokionez. Erabiltze hutsarekin egiten, bai. Euskara Bilduan gaude eta teknologiei buruz hitz egin behar dugu ere, ez? Gobernu irekiaz bai, baina ze teknologia behar ditugun hortarako. Eta hala ere, honekin, ba, aurrekoarekin bezala, ohar pare bat egitea gustatuko litzaidake gaian sartu aurretik, ez? Egingo dugu olako, no, proposamen bat, pentsatu ni orain teknologia bat naizela, ez? Eta zuekin tratu bat egingo dut, zuen artxibategiak nerekin biltzeko. Eta baldintza batzuk ezarri nahi dizkizuet. Zakit irakurtzen den, bazpada irakurri egingo dut, ez? Edukian ere zerbitzaren bidez kargatu, bidali, biltegiratu, partekatu edo jasotzen duzunean mundu osorako balio duen lizentzia ematen didazuneri, eduki hori erabili, ostatatu, biltegiratu, erreproduzitu, eraldatu, jakinarazi, argitaratu, jendaurrean aurkeztu, jendaurrean erakutsi eta banatzeko. Baita hartan oinarritutako lanak sortzeko ere. Edukia ezabatu ezean, indarran jarraituko du lizentziak, nahiz eta zuk nire zerbitzarea erabiltzeari utzi. Ez dakit zuetako nork erabiliko baldintza hauek, norko hartuko lituzken baldintza hauek olako teknologia batekin. Bueno, hauek dira hitzez hitz Google Drive-en erabilera baldintzak. Niri ordez Google jartzen du. Gehitzen du bere zerbitzari eta zerbitzariak hobetzeko erabiliko dela soilik, nahiz eta ja aipatu duen hirugarren batzuei ere eman diezaiokela, ez. Galdera garrantzitsuak uste dizkigu honek besteak beste, ez, edo adibide deigarri honek. Ze paper daukate teknologiak garatzen dituzten enpresek gaur egun gure bizitzetan, eta garrantzitsuagoa dena, ze harreman daukate hauek botere publikoarekin, eta datuen negozioan zen neurri hartu beharko lituzkete zentzu horretan erakunde publikoek ere. Datu bitxi bat aipatze aldera, aurten Alemaniako estatuak Googleen zerbitzariak erabiltzari utzi dio, eta software askeko Nextcloud garapena ezarri du estatuko maila ezberdinetako 300.000 langilerekin. Aldez aurretik egin zuen proba bat 5.000-rekin, da gaur egun 300.000 langilek erabiltzen dute hau.
Alegia, datuen babesa, ja ez da zerbitzu sekretuen espioitzaren beldur diren ekintzaileen kezka bakarrik. Eta garrantzitsuagoa dena ere, software askeak eta burujabetza teknologikoak jartzen gaitu herrien, erakundeen eta pertsonen burujabetza eta autonomia sustatzeari begira. Honelako foroetan, komunikazio eta informazio teknologia gainean hitz egiten dugunean, beti agertzen da, bueno, ba, utopista digitalak, ez? Edo era digital honen utopietan sinisten duna. Baina, bueno, zuri guztiak ez dira irinak, eta internet demokraziaren muturreko garapen gisa ikusten dutenak, ez? Uste badugu adibidez, interneteko foroek herritarren iritzia biderkatuko zutela, adibidez, liburu bat erasterako orduan, edo jatetxe baten juterako orduan, herritar anonimoen iritziak guk erabiliz, eta horrek informazioa sozializatuz, eta nolabai demokratizatuz. Egia dena da, amateur kritika bihurtu dela negozio ilun batean, ez? Eta adibidez, gettingbooksreview.com atariak 20 iritzi eskaintzen ditu, liburu baten 20 iritzi eskaintzen ditu $500 ingururen truk, ez? Zure liburua Amazon edo bestelako atarietan publikoaren gogokoen gisa ageri dadin, ez? Informazioaren demokratizazioak zentzu horretan ere baditu bere alde ilunak, ez? Amaitzeko eta uste luzatzen ari naizela, azpimarratzea, ez? Teknologiak ez dira gauza neutroak. Nahi eran erabili aitezkeen erraminta batzuk, ez? Bideratuak daude eta prozesu hainbat ikusarazi eta beste hainbat ikusezin bihurtzen ditu ere. Eta horren arabera, herritarron bizi espektatibak ere modulatzen doaz edo. Hasieran aipatutakoaren ildotik, demokraziaz hitz egiten ari garelako ere, demokraziak agian internetek eskaini ditzakena, baina denbora, mimo eta presentzia handiago askatzen du. Erakunde publikoek ez luketeko funditu harko beraz parte hartzea eta klik egiteko aukera. Herritarrok ere, zentzu hortan, jakin beharko genuke eskatzen zaigun da eskaintzen zaigun denbora hori erabiltzen. Amaitzeko, egingo dizuet pixkat jardunaldien kokapena, naiz eta ja, bueno, aurkeztua dago, baina logika orokorra, edo hauen tolatzerako orduan, eukidegun logika orokorra ulertu dadin. Esan bezala, hiru ardatz nagusien gainean, egongo dago aurten Euskara Bildua, instituzio publikoak, herritarrak, eta hoien artean garatzen ditugun edo garatu beharko genituzken teknologiak. Lehenengo atala hasteko, bueno, galdera berdinaren hiru modulazio, hiru formulazio erantzungo dituzte ponentek. Lehenengo izango zen, zein teknologia beharko dituzte instituzioek, bigarrena, zein instituzio beharko lituzke teknologiek, eta zein teknologia beharko dituzte herritarrek. Hortarako Xabier Barandian, Inaut Grazia eta Ibai Zabaleta izango ditu. Hau izanik erronka nagusia, jardunaldi hauen helburu nagusia, ostean, bueno, ertz asko zabaltzen dira eta eztabaida berri asko zabaltzen dira ere. Guk hiru aukeratu ditugu egun bateko jardunaldia izan. Lehenik eta behin datu irekiak eta honi dagozkion, bueno, nola aurkezten ditugun datuak, baina gero herritarrok ere nola erabiliko ditugun, nola erabili barritugun datu. Bigarren hezkuntza eskubideari dagokionez, teknologiek dituzten hizkuntzak euskerak ze paper daukan hor, eta beraz, zergatik hitz egin beharko lukete euskeraz teknologiek galdera, eta euskeraz ze hizkuntza teknologia libre ditugu. Eta amaitzeko pribatutasunaren gai hartuko dugu, eta ikusi bezala, bueno, badaukarako mamia ere, eta zer lege daukagun gaur egun pribatutasuna bueno, babesteko. Orduan, besterik gabe, ba, mila esker etorri zaten guztioi, eta bueno, hasiko daia.